Gehiegi erabiltzen ez badira ere, jaio, ezkondu eta bildu aditzek, nora deklinabide kasua eskatzen dute zenbait esapidetan. Miren eta Alberto, eako etxera ezkondu ziren. Eako etxera beraz? Bai, Mirenen gurasoen etxera. Zuek ezagutzen duzu etxea. Eako jaietan egon ginenean, etxe hartara bildu ginen bazkaltzera. Badira zenbait aditz, zerez, zertaz deklinabide kasua eskatzen dutenak. Amarrak, ni arduratuko naiz deiak egiteaz. Ongi da, ni jakaz aldatzera noa, orain txetorreko naiz. Galduta nabil, enaiz ez zertaz konturatu, zertara gator martxau? Zuego lasai, Xavier. Ez kezkatu ezertaz, hau gure kontua da. Egon, izan, ari izan aditzak oso antzekoak direnez, maiz nahastu egiten dira. Ikus ditzagun ba, hiruen arteko antzekotasunak eta berezitasunak. Egon aditzak egoera estatikoa eta iraupena adierazten ditu. Subjektua geldi dago. Kristina bulegoan dago musika entzuten. Izan aditzak egoera ez markatua adierazten du. Ez dakigu subjektua geldi dagoen ala mugitzen edo zerbait egiten ari den. Susana, kalean da erosketak egiten. Ari izan aditzak egoera dinamikoa edo jarduera adierazten du. Subjektuak zerbait egiten dihardu. Koldo aulkia konpontzen ari da. Aste santuan Alpeetan izan naiz. Xabierrek egoera puntual bat adierazten digu. Nonbait, aste santuan Frantziako iparrekialdean ibili da, eta hurbil zirela eta Alpeak bisitatu ditu. Aste santuan, Alpeetan egon naiz. Kristinak denboran iraupena duen egoera bat adierazten digu. Nonbait, aste santuko oporrak, Alpeetan eman ditu.